Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula. Eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak Baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian Halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaurraza eta porru fritata prestatu behar dugu, ba, azakin egin behar dugun plater diferente bat, baina ez horregatik ez goxua, ikusiko dugu. Neguko baratzea. Balio katean tokiko ekoizle eta eraldatzaile izateak elikadura sistema inklusiboagoa eta eraginkorragoa izatea laguntzen du. Gaur prestatu behar dugu, aza eta porru fritata. Hortarako, bueno, usten duzuen bezala, aza, porruen, erabili behar dugu kaiena bat, grazi pixka bat emateko, ardo txuria, gero gure arroltziak, gasna birrindua dugu hau, jogurra, eta gatza eta piperra. Bueno, hasiko gara, erran bezala, bertzetan ez duten bezala, porrue ongi garbitu, gero, aza ere, nahi dugun eda txikitu eta garbitu urian. Bai. Bale, alde batetik, eta horren, behar dutena da, frijitu aza, oi frijitu barkatu, moztu aza guzien, eta jarriko dut eskurridore batean garbitzeko gero, bai? Zati gogorra kenduko digu. Horrein hau xedena, kuian pastuko dugu, garritzeko. Arrontzikin ekusten baduzea za, bueno, posto-zozto, garbitu dezakegu ere bai. Bueno, orain, biztartean, txikitu behar dugu baratxuria eta baita ere porrue. Hoxe jarriko dugu zartaina. Eta orain, porrua egin dugu.
ere, tartaina. Eta orain, zuen jarriko dugu, bai? Eta, gure aza ere bai. Azak potasio, burdina eta fosforo kopuru nabarmenak ematen ditu. Ja behar dugu pipernine, bai? Nada. Indilla bat, bizatitan. Gero, ardo txuria. Eta horren gatza, eta piperbeltza pixka bat jarriko dugu. Eta utziko dugu pixka bat xurgatzen ardoa. Alkola erretzea. Eta tite prestatu egoinde. Baltzenekien azak gizakien elikaduran, animalien elikaduran, industrian eta apaingarrietan erabiltzen direla. Biztartean, prestatu behar dugu. Sei arroltzen. Batan hogei gramo gazna birrin duen. Eroita mar bat jogu. Eta hoxe dena. Eta da hemen jarri behar dugu, pues, egin dugun barazkiak. Hau da, azza, porrue, txurie, eta kaiena. Etxe dena nahasiko dugu. Orain, molde batean jarri behar dugu labeko papera
jarriko dugu. Fritata. Bale, estatu dugu, konfitatu dugu tomate batzuk, labean egin ditugu. Ba hori, olio pixka batekin, eta jarri dugu belar batzuk, hau da, oregano pixka bat, albaka. Eta labea palean egin dugu. Erosten aldire ere bai, Zaten dire konserbetan, dendetan, baina prestatu. Horrela, eta orain jarri behar dugu gazna gainetik, gazna birrindua. Eta hauxe, ba hori, 30 minuto, labera ere bai. Nahiko. Eta orain, labera. Aza eta porru fritata, plater izugarria, eta ziur nago, behin eta berriro, egingo duzuen plater bat izango dela. Probatu zazue, niretan. Aza eta porru fritata, osagaiak. Aza erdi bat juliana eran moztua, porru handi bat xerratan moztua, baratxuri zister bat xeatua, ardo xuria nahi adina, pipermin bat, 150 gramo gazna birrindu, 6 arrautza, 50 gramo jogur, tomate melatuak, hautazkoa, olioa, piperbeltza, gatza.